Grabatzen ari garen unean gaueko 12:28 minutu igaro diren honetan, Lasok eta Imazek Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka binakako San Fermin torneoan Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten norgehiagoka erabakigarriaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Peña eta Mari Ezkurrena eta pronostikoak bete egin dituzte izan ere 22 eta 17 irabazi diete Laso eta Imazi. Gogoratuko dugu, batetik Lasok eta Imazek orain egun batzuk gehiago jokatu zutela Zabala eta Rezustaren aurka, 22 eta 20 irabazi zieten orduko hartan, Peñak eta Mari Ezkurrenak berriz eren egun jokatu zuten Zabala eta Rezustaren aurka, hauek errazago irabazi zieten 22 eta 10 emaitzarekin. Horren ondorioz, gaurko partidak erabaki du zeintzuk izango diren Altuna hirugarrena eta Martijaren aurkariak hilaren 14an Iruñeko Labriten 5 eta 4 hasita jokatuko den norgehiagoka horretako aurkariak. Partidari dagokionez kolore bakarra ikusi dugu orokorrean eta kolore hori urdina izan da. Hasieratik Mari Ezkurrenak ohiko moduan sekulako joa erakutsi du. Iaia Imazune oro 8-9 kuadroan eduki du eta Oiartzuarraren lana aipatu nahiko nuke gaur. Zergatik, naiz eta galdu partida oso ona egin duela iruditu zaidalako. Partida oso ona egin du, batez ere pilota asko kendu dizkiolako Peñari. Peña normalean ezker gantxoarekin eta tantoak amaitzen ezaugarritzen da, baina gaurkoan ez da inondik inora horrela izan. Ander Rimazek pilota asko kendu du eta noski ezin ditugu konparatu Mari Ezkurrenak eta Imazek ematen dizkioten abiadurak pilotari, baina benetan Imazen partida ipagarria ez da noski nahikoa izan aurrera ateratzeko eta Mari Ezkurrenari bizkarra erakusteko, baina Peña dezentetan ekidin du eta Mari Ezkurrenak zer esanik ez. Horregatik, hasieratik jada ekimena hartu dute eta horrez gain Unai Laso ere hasieran ez dugu bat ere fin ikusi, Pilota asko galdu ditu, normalean gozatzen dituen sotamano batzuk ere gora joan zaizkio eta ez genuen bat ere eroso ikusten Bizkarreta Gerendiaingo aurrelaria apur bat bere honetik irten da ere zegoela esan genezake, Ander Rimaz ere frustrantea izan baita eurentzako norgehiagoka, tanto batzuetan saiatzen ziren, tanto horrak, baina ia beti urdinengana erortzen ziren, eta horren ondorioz lehen etenaldira 12 eta 4 emaitzarekin 8 tanturen aldearekin iritsi dira, eta horrelaxe laburbildu da urdinek nabarmen erakutsi duten gaurko nagusitasuna. Bigarren zatian ere antzeko moduan joan dira gauzak, 15 eta 6 aurreratu dira Peña eta Mari Ezkurrena, baina egia da hortikan aurrera gero pixkanaka ez dakit tentsioa askatuta edo, baina Unai Laso askoz ere hobeto jokatzen hasi da. Abaguneak etorri zaizkionean ila bizi jokatu du amildegi ertzeko alambrearen gainean egongo baliz bezala, eta txokoan batez ere tanto asko amaitu ditu, eta hor, fede pixka bat edo argi printzaren bat behintzat piztu zaio bikote gorriari, izan ere 12 eta 15 aurreratu dira, baina hortikan, hori 12 eta 10 eta 15, 10 eta 15, 6 tantu jarraian egin dituzte eta hori izan da gakoa. Unai Lasok bere izar zen hori atera du, une horretan tanto asko batez ere txokoan amaitu ditu, eta horrek ere apur bat urduritu zitzakeen Peña eta Mari Ezkurrena, baina gerora 18 eta 11 iritsi dira bigarren etenaldira. Horrez gain Peña hortxe hasi da bere partidako lehen tantoak amaitzen, ordura arte egindakoren bat edo beste bazuen aurrean bukatuta, baina orokorrean partida oso ona egiten ari zen, pilota erki mugitzen defentsan oso ongi, Peña gaurkoan ere, esaten ari gara azken urte honetan eman duen hobekuntza nabarmena, eta hori Unai Laso aurrean duzunean, eskotan nahasten duenean pilotaka da, ez batzuetan txokoan uzten du, besteetan zabalera oinetara botatzen dizu, baina oso erne egonda norgehiagoka osoan zehar Peña, eta apur bat
uda honetan ikusten ari garen Peñaren islada ikusi dugu gaurko norgehiagokan. 21 eta 14 joan dira, Peña eta Mari Ezkurrena hor Jonek epelak eta bi ematen segitu du partida, ikeragarria egin du, beste behin ere Jon Mari Ezkurrenak jada, hau aurkezteak ere ez du zentzu handirik, baina norgehiagoka ikeragarria jokatu du Mari Ezkurrenak atzean imaz, nabarmen dominatu du, horrez gain pilota zailak ere etorri zaizkionean ongi eraman ditu, asko kendu du, eta erabat gorriak dantzan ibili ditu, eta Unai Laso batez ere, nahiko partida frustrantea izan dela esan dugu Unai Lasorentzat, eta halaxe izan da. Eta 17 eta 21 ere aurreratu dira, hor Lasok arriskatzen jarraitu du, oraindik ere ez zuen dena galdutzat eman nahi, baina azkenerako 22 eta 17 eta ondorioz, hilaren 14an, Altuna hirugarrena eta Martija, Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka izango ditugu, eta gaur jada 12ak dira, baina hemendik ordu batzuetara, partida horren atarikoa noski egingo dugu. Hauxe izan da beraz esan beharrekoa, Peña eta Mari Ezkurrena finalera, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.